Uda bukatzear dago, laiste hartzuen ohiko bizitzetara itzuliko zarete. Eta etorkizunari begira ze amets eta proiektu dituzuen jakitea gustatuko litzaidake. Banan, mesedez. Ikasketak bukatzean modelo karrera hasiko dut. Milan, Paris, New York, eta egunen batean Miss Txapelketara aurkeztuko naiz. Miss Pija Txapelketara fijo. Mister Lerde izatea baino hobea da. Bueno, argi geratu dira zure planak. Udau sekula esan baitzan nahiko nukenik. Betirako geldituko nintzateke hemen. Hemen ere bat zoriontxua naiz. Oso politia leire. Eta etorkizunari begira? Bai, noski. Bueno, nire ametxe astronauta izatea da. Badaki zaila dela. Baina ez dute txiko. Zer egingo duzuzuk uda bukatzean? Zer ez duzu argi? Badakit urte batzuk barru zer egin nahi dudan, baina 2 hilabete barru auskalo. No, baina ez zer aurreratzik bai? Dantza klasikoa egingo dut. Ez dakit non, baina dantza klasikoa. Telmo, klasea bukatzar dago eta jada ordua da. Itxen pixka bat, ez du jende guztiak hitz egin eta. Aitor, zuk zer? Oze galdera, Telmo. Hau seminariora joango da paiza izateko. Utzio, zu berari erantzuten. Aitor? Zarren pipereta ez dira, erreka garbien kantu bitxia, udazken lizunez zaude jantzia, izar zeru darren irria. Lambro artetik itxaz geldira. Segi. Ederki, ari zinen? Hitzaz dut ondo gogoratzen. Pozik zaude gaur? Ni? Zer delata, jakin badaiteke. Gurasoekin afaltzen egon nintzen bart. Eta une batez, biei begiratzean, hain dirudite alaiak. Biak elkarrekin hain beste urteren ostean. Zera pentsatu nuen, nire ordua da. Gizon bat maite dut, berarekin ezkondu nahi dut, bizitza oso elkarrekin pasatzeko. Gizon bat maite duzu? Hain arraroa da? Ez. Eta noiztik? Enago ziur. Baina atzo nire bizitzako gizona dela jakin nuen. Aixo? Iepa, bainat, partibetxo bat? Jasuzut konfidantzarik nigan, edo? Bueltatu ilargitik, tio. Orduan partidatxoa bai. Ai, uste dut honek ezetze zan nahi duela. Kaixo, erati? Kaixo. Arazoren bat? Bai, baina ez da zure kontua. Iepa, Aitor, animatzen, ez da? Haze kuadrilla. Azken eguna da izue, aprobetxatu behar du. Ta hau? Seminarioko paperak. Agian Erromara bidaliko naute. Erromara? Ze flipea. Aitor, seguru hori egin nahi duzula? Ondo pentsatu, bale? Zer? Norekin geratuko zara? Barkatu? Aitor, guapo, biongon bidapena daukazu. Ez zuen pentsatuko biokin batera berrio gelditzea, ezta? Bietako bat aukeratu behar duzu. Ez izan gurekin jolasean ibili? Espabilatu, guapo. Aio... Tio, zer egin diezu? Ez dakit. Ni bai, garbi dago txora-txora eginda dauzkazula. Zer? Bueno, bainat. Ta aspalditik gainera. Benetan? Zuk ere ala uste duzu? Ez dakit, Agian bai, agian ez. Zer, txutxu-mutxuka? Ez, gure kontuak. Ze guapoak zaudeten isil-isilik. Batek daki zer izareten prestatzen. Agur. Ikusi duzu, Jota? Pasio airean dabilera nabari da? Ez dakit ba, arraroa da. Enuen inoiz pentsatuko, miren oso ongi dago, zuk hori badakizu. Ez, apaiz da zerrelako, baina jakin dezakezu, ez da? Beren du, ziur zaude, Telmo? Zu lasai, jakin beharreko guztia aterako dionik. Zer duen gustoko, ze gauza gorrotatzen dituen, dena.
Mezuleriri deitu diot. Paper mila etor dadin, lehen bai lehen. Zurekin hitz egin behar dut, Osaba. Nahi duzunean? Ene seminariora joango. Zer? Hobeto pentsatu dut eta ez dut joan nahi. Aitaren eta semearen, baina ze burutazio klase sartu dizkizute oraingoan landak eta garmendiak. Banik. Ardi eta otsoak gela berean. Beraiek ez dute zer ikusirik honetan. Arazoetatik ihes egiteko eta zuri gustu emateko sinatu nituen paperak. Aurrera agian, Osaba. Orain niretzako urtebete hartzea erabaki dut. Neskak, zuekin hitz egin behar dut. Nik ez du traidorezikin batekin hitz egin nahi. Ezta nik ere. Barkatu, nire erruz iritsi gara egoera hontara, koldarrutxa naizelako. Hasieratik esan behar nizuen egia. Biok zaituzte gustoko, baina lagun bezala. Basakabin gehien maite ditudan pertsona zarete, eta zuen laguna izaten jarraitu nahiko nuke. Zer diozue? Bueno, agian gehiegi ez dute zaitut. Baita nik ere. Gainera nik ezin dut jasan zue bian niregatik aserretzea. Lagun honak izan da. Zer, lagunak? Ondo baliatu duzu minutua, Tira barrura alperalakoak. Pasa ditugu ilunpean, aurrera egin nahiean, edo era berdinean. Guztia herria maiztatzearren, bide bat aukeratzearren, eskubideak non daude, eta mila bide. Etorkizun ederra edukiko genuela esan zuten, baina ez dugu ikusten. Eta guk azalpenak eskatzea ez du erantzunik hartzen, beraien hitzak non daude.